Es una angustia y ni segreón eta amabi euro liburua irakurri dut eta erakostatu zaidan da ez esango dizue. Eta, bueno, lehenengoz liburua Jon Arretxe idatzi zuen eta nik uste dut novela bentzak idazten asko gustatzen zitzaiola. Ez dakit zergatik, kontekstuaren, bueno, kontekstua hori pentsatzea eraman nau. Eta, zertan datza liburua? Ba, arazo bat dago, jendea bidaiatzen zutenean bere gauzak pertsonek lapurtzen zituzten, bueno, pertsonek norbaitek lapurtzen zituzten, eta bueno, ba, jendeak eskatzen hasi zen. Adibidez, nik ez nire jostailua galdu dut, edo nire kamara bat kendu dizkidate, didate, barkatu. Eta bueno, azkenean, norbaitek, gure protagonistari deitu zuen, gure protagonistak afrikarra da, bale? Eta detektibe, bueno, ez da oso detektibe ospetsua, baina detektibe ona da. Eta, bueno, ez zioten diru asko eman, ba, bere kasua erabateko eta hori guztiak behar zituzte, ba, gauzak erosteko edo, bueno, ez dakitze, oso diru gutxi zeukan, eta, bueno, azkenean, arazo larri asko izan zituen, baina azkenean guztiak konpondu ziren, baina bueno, zoritxarrez familiar bat galdu zuen eta ere lagun bat, eta bueno, zoritxarrez izan zuen, ba bueno, azkenean ezin zuen ez ere egin bere familiarak edo bere lagunak babesteko eta azkenean, bueno, baina arazoa konpondu ziren. Eta, bueno, ba, horrezengatik detektibeak, ba, ez zegoen hain pozik, baina azkenean ondo atera zelako, ba, bueno, ez erain txarra izan, ez da? Zer gertatu zen, ba, lapurra aurkitu zuela. Lapurra bere emazten zen beste afrikarra bat, noski, eta bere zeneak. Eta, ai, zeren zen, ni gustatu zaidan pertsonai, gehien gustatu zaidan pertsonaia. Eta, bueno, ez dakit zer dati, a ber, kontatuko dizuet lehenengoz nire eszena edo gertaera gustatu zaidan gertaera. Lehena da, zupakarrik, bueno, ni liburua ireki nuen eta irakurtzen hasi nintzen eta arrapatu zidan liburuak, baina arrapatu zidan gauza bitxi, oso bitxi bat kontatu zuelako, eta gauza zen nola lapurtzen zuten detektibearen nebak eta bere semea. Eta horrela izaten zen. Nebak, bere maleta barruan jartzen, bueno, jartzen ez, bere semeak maletaren barruan
sartzen zen eta nebak autobusera joaten zuen ba, bigai oso guztiak egitea eta autobusean ba, bidaia oso luzea zelako zemeak aprobetsatzen zuen ba, gauzak lapurtzera bai, eta hori esponjako motxila batean sartzen zituen eta ez dakit oso interesgarria iruditu zait eszena hori, ezta? Eta bueno, azkenean niri gustatu zait zemearen pertsonaia ba, jolaza bezala ikusten zuelako lapurketak eta ez dakit oso bai, aurrezko mentalitatea zeukan eta hori gustatu zait eta hori ere asko gustatu zait nola da protagonista ba bueno, hori irakatzi zait. Bueno, erakutsi zidan, ba, jendeak benetan rasistak garela. Ba, adibidez, liburuaren atal batean, atal konkretu batean, ba, detektibeak bere deitu zuenarekin biltzeko leku bat bilatzen ari zuene zutenean ba, bueno momentu batean hartu zen ba, pertsonak eta esan zion, ez, taberna hori ez, taberna horretan bakarrik beltzek eta arraroak diren zuriak biltzen dira. Eta... hori razista da nire ustez. Eta, bueno, benetan eriazko gustatu zain bere protagonistaren jarduera detektibea, bueno, triste jarri da batzuetan, baina ez da beste izan. Ez daki, gustatu zain nola hartzen zuen gauzak, nola irreakzionatzen zuen ba, berriekin eta horrezakin. Zerbait berriain iruditu zain, nire ez dut pertson horrelakorik ikusi eta horrezenatik interesgarria iruditzen zain. Eta, bueno, eta hori ez dakit zer gehiago ez dan. Agur!